Gaur, Jose Mari Olazagastiren alde eskutua ezagutuko dugu. Gabon, Jose Mari, prest altzaude sekretua kontatzen hasteko. Bai. Zure aizkorarekiko doaiak kontuan izan da, Jose Mari, zu gaztetan asko ibilitakoa izango zara, ligatzen alegia. Bueno, ligatu ez egin. Ibilit, egitxen bitzat. Ardaska bizka bai, Ardaska, beti beste bezala. Baingo gazti bezala, egitxen. Zurrumurruak zurrumurru guk galdetu egin behar dizugu, Jose Mari. Iñaki Perurenarekin sexu harremanak izan dituzu? Bai, ia este pasi izan dira. Zenbatetan izan zenituen harremanak Iñaki Perurenarekin? Enitu ondo kontatu, baina irupa golpeo izango zara. Joan dala, 10 urte, 15 urte ere baita. 15 urte, beraz, haragia zaharrarena duzuzu gustoko. Gaztienarik ikusten jara egia, Jose Mari, zein komun duzuzu gustokoen? Bakarra, nik itxien dagatena. Estuazun uneetan ere bai? Bai. Baina, ezaiguzu, noiztik aguantatzen zaitu komun horrek? Pues amase utekin zen izan, da garratearekin. Ez aguantatzen dela gustu nola holago. Osongi, Jose Mari, eskerrik beroenak elkarrizketa sakon eta interesgarri honengatik. Mila esker bihotzez eta aurren arte. Eta ikusle maiteok datorren bihotz kontuak saioan Inigo Urkullu lehendakaria izango dugu gonbidatu. Lady Gagaren Facebookean irakurri dugu zurekin zita bat izan nahi duela. Hala da, Urkullu jauna? Bueno, niri behintzat hala esan zidan. Oraindik ez dita ditu noiza geratzeko, baina bai, itxaron egiten dut eta espero dut, bai. Mila esker eta datorren igandean hortxe ikusi nahi zaituztegu. Bitartean, ongi izan.